Kaixo, goazen ikastetxeko posta zerbitzuari, hau da, Zimbrari, begiratu azkar bat ematea. Bai? Dakizuen bezala, gure ikastetxeen hainbat zerbitzu baitu, bat lainokoa, Nextcloud, ikasgela Moodle, eta honek Zimbrak, hau da, gure postak, osatuko luke beste hanka bat oso importantea. Bai? Horren begiratu azkar bat iteko, beste gabe, jakin ezazue bere elbidea, bertara sartzeko, nahikoa dezuela jartzea posta.tolosaldea.com, bai, hemen daukezu elbidea, https://posta.tolosaldea.com, edo beste batzuka ohitura dezuen bezala, tolosaldea.comea sartzezate, eta hemen bekalden, badegu aukera bat postara sartzeko. Gauz bat importante hemen. Tolosaldea.com martxan ez baleo, noiz bai, eroindalako edo estabilerako, ez du izan nahi, posta estabilenik. Bai, posta.tolosaldea.com jarri eta kitxo. Vale. Orduan, pixkat ikusteko honek ze aukerak ditun, alde batetik ikuste deu badula hemen ezkerralden zutabe bat, bai, hemen daude gero zentroko parte gehien okupatzen dintuna, mezuk, eta goran hainbat menu. Vale? Orduan, lehenengo menu hontan, korreo jartzen hontan, hemen dakegu aukera, gure posta, gure mezuk idazteko, jasotzeko, sailkatzeko, oso importantea, kasu hontan, sailkatzeko, eta gutxukun mantentzeko, eta berbidaltzeko, edo nahi deun nahiteko. Vale? Fija zaitezte hemen, pixkat, posible deula karpeta desberdinek sortzea, bai, behar sistemak ekartzizkiu batzuk, defektuz, bandeja entrada, enviados, borradores, spam, papelera, baino nik posible dut, adibidez hemen ikusten bezala ikastaroa, Kirola, Tolosaldea 2.0, zuzendaritzakoak, hainbat karpeta sortzea. Zertako, adibidez, Tolosaldea.bi karpeta hontan klikatzen balimat, horri buruzko, sujetoni buruzko motzuk, bertan gordetzeko. Posible da baita ere, etiketak erabiltzea. Ikastetxeko atarei buruz, etiketa bat sortu dauket, Google Appsei buruz beste bat, gaitasun mapak, eta bar, ikustezue, hainbat etiketa sortuta daudela. Ze desberdintasun dau, karpeta eta etiketan artean? Nik posible mezu bat izatea, gaitasun mapai buruzkoa, etiketa bat jarriko jot, eta baitare ikate heldutasun eredukoa. Hau da, posible dut, bi etiketa gehitzea mezu bati. Gozertako erabilkot? Hemen klikatzen balimat, baitare da ozkion mezuk, horri buruzko nik etiketetu ditutuanak, bilatzeko, gordetzeko. Igual hemen kolorea, pixkat pasainez, kolorea jarri oso txiloia. Baina guain beste gabe da, idea bat iteko. Eta azkenik hemen beran daukezue beste zati bat, agenda saltze zaitena. Nik agendan nire negutekin gordetako zeak, itzorduk, hemen bertan azalduko letizkiteke. Gero, kontu izan behar duzu, hemen ikusi ditutenen mezuk, nik posibletela mezuk, sailkatzea edo ikustea, adibidez sailkatuta asuntoren arabera, edo, normalena da, recibido, zutabe honen arabera sailkatzea, ez? Berrinetik zarrenea. Posible izango nuke buelta matea, eta zarrenetik berrinea sailkatzea. Berzetxukun jarrikot. Noiz bait, igual, ikusi nahi bali matze postak zenbat, zeinan gehien okupatzen, espazio gehien okupatzen itena, ze badakizu hemengo lerronek, azaltzeitela, adierazitela pixkat zenbat ni joan okupazioekin, nire postontzin okupazioekin, posible dut tamainun arabera sailkatzea, hemen klikatu dut, orduan, azaldu zait, lehenik, tamainu txikina duen fitxeroa, barkatu posta, eta nahiko benuke zerbait lodixoa borratu, hemen dauzkezea 14 megako bat, edo, 13 megako bat, edo, borratu nahiko bazenute, baina, esan bezala, egokin izango litzeke recibidos honen arabera, zutabenen arabera sailkatzea. Pero benazkeu aukera desberdinek, responder, responderra. Todos aurrego ikusiko itenak, borratzeko aukera badauket, posible posta hau adibidez karpeta jakin batea pasatzea, karpeta berri bat sortzea, posible posta honi etiketa bat edo bi
edo nahi denak gehitzea, eta posible dut posta hori baita ere adibidez nahiko banu, imprimitzea, bai, imprimitzeko aukera de, bertan azaltze zaigo, bale? Gero, irekiko bano, adibidez, hau, Natalia Bastenero jartzeunak, baina posible dut behakin baita ere itzordu bat, bai, agendan, sortzea, bai, hau denak aurrago ikusiko iteu, baina posible da bere mezukin nik itzordu bat, eta sortzea, bale? Ikustu zen bezala gauza aukera asko dazkeo. Baita ere mendoket ikusteko, nola ikusiko ditut mezu oidenak, posta oidenak, bai? Pues posible dut konversazioa da elkarrizketan arabera, posible dut klikatze bali matola mezun arabera, hombre, gaurren normalena da, konversazioa arabera ikustea, bai? Eta posible dut, klikatu ezkio hau, hemen mezu bat azaltzea, eta beran, bere posta edo mezu horren edukia azaltzea, bekaldeen, posible, baita ere eskubialden azaltzea, bai, ikustez, klikatu ezkioz bertan bista azkarroat azaltze zait, bai, posible dut desaktibatzea, nik alaxi izatitut beti, desaktibatuta, hola txeukitet, eta elkarrezketak, nik posible ditut elkarrezketak sailkatzea zaharrenetik berrinea, bai, edo berrinetik zaharrenea, bai, basuak ikusi, haien igual, logikona da, berrinetik zaharrenea azaltzea. Bale, orduan gero dauzkezi beste menu batzuk hemen, kontaktokin, baita ere, biztazo bat emango diuna, ikustezuek kontaktok dazkeula, baina bat libreta, elbide libreta, agendak ebariteu, ez? Agenda hori, posible da bai Googlea pasatzea, handik noneak hartzea, eta bar, dazkeo baita ere tareak, alor baten edo ikastalde batekin tareak sinkronizatzea, eta bake gure gestor dokumental txiki bat, ni posible, hemen zabat fitxero batzuk iotzea, eta jendekin eta partekatzea. Den astu zaite esatea, hemengo eozin karpeta nik ikusikoa nuke honea pasatako mezuk nahi ditutela partekatu ikastetxeko talde batekin, edo alor batekin, posible da, posible da karpetake konpartitzea, bai? Jarriko banuke berasa, bai? Hortxe edo alor bat edo nadala ematizkiot eskubidek, kontrolatzeko, ikusteko, administratzeko, bai? Eman aceptar eta mezu bat iritsiko litzaioke, bale?